Bueno, ba, azikengo gara garrantzitsuena orain datorrelako. Eta lehen bloke honetan, hiru hitzaldiak, hiru ikuspegiak eta hiru estatus ezberdinetako hizlariak aurkezten, gidatzen eta dinamizatzen, ba Maite Zelaia Garagarza izango dugu. Bera EHUPV-tik dator, zuzenbide fakultatetik, administrazio, konstituzio eta filosofiaren zuzenbidearen sailetik, Gipuzkoatik, konstituzio zuzenbidean eta Europa gaietan eta doktorea da, eta ikerlaria da bai Europa gune ikerketa taldean, eta bueno, ba, espezializatua nola bai, ba, eskubide linguistiko eta Europako zuzenbidea. UPV-ko egituran ere bai, ba, kargu esanguratsuak izan ditu, eta bueno, ba, euskararen bebai lerroan eta hor, ba, eragile eta erreferente ere izan da Maite. Orduan Maite, nahi duzunean etorri Maira, eta zurea da lehen blokea. Eskerrik asko. Bueno, ba, egunon, laugarrena naiz, egun onak ematen guztioi. Bueno, lehendabiziko bloke honetan edo lehendabiziko hiru hitzaldien atal honetan helburua izango da nolabait aurreratu digute, baina helburua izango litzateke plano nola esan, formal batetik, plano formal aitortza juridikoarekin lotura daukan plano hortatik aztertzea zeintzuk diren euskarak gaur egun dituen estatus juridiko desberdinak. Aurreratu da bi estatuk arautzen dutela hori, bi dira estatuak, ahaztu barik Europar Batasunak ere gai horren arira zerbait esan dezakeela, seguru asko aterako da modura, ezta? Eta horren barruan, estatu bakoitzaren barrenean, estatu Espainiararen kasua adibide, bi direla esartzen diren nolabait ereduak, ezta? Bata Nafarroarako, bestea Euskal Autonomia Erkiderako. Eta horri gehitu beharko geniokena da, hain zuzen ere, esan den modura Nafarroak bere estatus juridiko horretan modalitate edo dibertsitate bat ezartzen duela baita. Horri horrela, hau da, plano juridiko edo formal edo aitortza juridikoarekin lotuta dagoen hori izango litzateke erreferentzia, ezta? Baina horren atzealdean edo horren nola baita esateko oinarrian daukagun elementua eta analisi juridiko hau egiterakoan ahaztu ezin duguna izango litzateke aipatu den beste elementu bat, eta berriro ona dakardana. Hizkuntza bat, herri bat edo kolektibitate bat, aitortzarik gabekoa, kolektibitate hori aitortzarik gabekoa, eta nola baita esan, zuzeneko arauketari erreparatuaz, egoera edo irteera postu desberdinetan kokatzen dituena herritarrak, segun eta, aipatu da, nun jaioak garen, segun eta nundik edo nun daukagun gure izaera hori, ezta? Zentzu honetan badaude elementu batzuk behar bada interesgarriak direnak baita ere nortasun juridiko edo estatus juridiko horri begira baita eta horri gehitu beharko genizkiokenak. Hau da, gauza bat izango da euskarak zein estatus juridiko daukan EAen, Nafarroan edo iparraldean, eta horri gehitu behar dizkiogun beste piezak izango lirateke arlo sektorialetan, hau da, hezkuntzan, unibertsitate mailakoan eta unibertsitate azpikoan, komunikabideen alorrean, digitalizazioaren planoan, zer presentzia daukan euskera horrek, euskera berdin horrek, lurralde eremu bakoitzean. Hau da, ez da bakarrik aitortza juridikoa edo estatus juridikoa, baizik eta horrek gero zein elementu laguntzaile dituen aitortza juridiko hori benetaz eraginkortasunez bideratu dadin, ez? Apur bat ideia hori izango litzake. Eta honekin eta pizkatxo bat gaia zentratuaz eta honen arira hiru ikutu horiek ikusiko ditugunez, parte hartzaileen aurkezpenekin hasiko nitzateke eta gauden lekuan egonda, naiz eta programan ez den hala agertzen, lehendabizikoa Joseba Compains izango litzateke. Joseba Compains formazio bikoizdun jurista da, jurista baita, ekonomilaria baita, zuzenbidean eta enpresen administrazio eta kudeaketan
graduatua Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Lehen urratsak lab sindikatuak egin zituen eta urte dexente, sei urtez, funtzi publikoaren ahorloko aholkurari juridikoa izan zen. Ondoren, idazkaria baita, udalbiltza partzuergoan, beste hiru urtez. Gaur egun abokatua da edo abokatutzan dihardu biderka abokatuak taldean eta gehien bat aholkularitza juridiko horiek ematen dizkie Nafarroako toki erakundeei. Gai honetan aditua eta eskertuko nizuke Maide Igoko Basina. Bueno, lehenbizi mila esker euri gonbidapena emateagatik, mila esker etorri zareten guztiei. Aipatu duten moduan, gaur egun, bueno, ni abokatua naiz, formazioz eta toki entitate txikiei laguntza juridikoa ematen diegu. Pentsatzen dut hitzaldi hau bururatu zitzaizuenean edo planteatu zenean, pentsatu zuenak, ikusi zuen gaiak azkenaldian gaurkotasuna izan duela, epaitegietan, azkeneko denboran izan den egon diren epai ezberdinetatik. Eta nik neri horiek ezagutzea tokatu zaidanez, nire esposizioa egingo dut hortik abiatuta, hau da saiatuko naiz, azaltzen zein den marko juridikoa euskararena Nafarroan, epaitegietatik eman dituzten azken epaiak kontutan izan da. Abia puntu batetik, bizipen batetik. Eta bizipen hori da, euskaldunok Nafarroan azken 40 urteetan izan duguna. Nik uste dut nahiko erakusgarria dela marko normatiboa bizipen propioetatik azaltzea. Eta agian oso ezaguna da, Nafarroako, Herriberako edo Goaldeko ikastolek bizi izan duten egoera juridiko traketxa, eskubiderik gabekoa, baina zonalde mistoko eskola publikoko 80. hamarkadako ikasleak ere, bajeretan hasi ginen ikasten, haurtzaro guztia irakasleak aldarrikatuz pasa genituen, unibertsitatean zero ikasgai izan genituen euskeraz, eta hori ez, eta normalkuntza plana eskatzeagatik, pues 120 ikaslek komisaldegian pasa genuen gaua. Nahiko adierazgarria izan daiteke zen marko normatibo bizitzea tokatu zaigun. Bizi baino pairatu dugulako, naizeta ez nuke bakarri gauza txarrekin gelditu nahi, euskarak aurrera egin du Nafarroan, nik uste dut herri bultzadak ere hainbat lorpen izan dituela eta zabaldu duela marko hori. Hogei minutu dituala esan diate, eta saiatuko naiz. Saiatuko naiz ez, hori beteko dut. Nondik datoz epai guzti hauek, edo zergatik orain, kasualidade bat edo ez izan da, orain denok entzun dugu badaudela funtzio publikorako estabilizazio prozesuak. Legeriak Nafarroan bi aukera ematen dizki administrazio publikoi herritarren eskubideak bermatzeko. Nagusiki bi, bata da euren plantilla organikoetan hizkuntz profilak ezartzea, horrek esan nahi du deialdi publiko bidez lanpostu horiek beteko direnean hizkuntz profilarekin beteko direla, eta beste aukera bermatzeko eskubideak da meritu gisa baloratzea euskararen ezagutza. Horiek dira neurri nagusiak, gero daude beste batzuk, formazioa bezalakoak, baina neurri nagusiak bai zonalde euskaldunean nola zonalde mistoan horiek dira. Ordan, nondik dator talka juridikoa? Udalek eta administrazioek legea ahalmena baldin badute perfil horiek ezartzeko, zergatik nork errekurritzen ditu, ze interesekin, eta zergatik epaitegiek ematen diete arrazoia, printzipioz, toki erakundeek eta administrazioek ahalmen legal hori baldin badute. Eta hori pasatzen ari da, Estatu Espainolean funtzio publikorako sarrera ematen delako
berdintasun, meritu eta kapazitate printzipioan baitan. Eta orduan, euskararen ezagutzarik ez dutenek, esaten dute euren berdintasun eskubidea urratu egiten dela, hizkuntz profila eskatu egiten denean. Hori da epaitegietan planteatzen ari den talka juridikoa. Hori azaltzeko, printzipio juridiko oinarrizko batzuk izan behar ditugu buruan. Nafarroako foru erkidegoa, bere lurralde osoa du Espainiar monarkiapean, estatu autonomiko bat da, eta horrek esan nahi du, bi printzipio juridiko nagusi kontutan hartu behar ditugula. Bata, lege hierarkia printzipioa, hau da, rango normatibo altuena duten legeak nagusi dira, eta menpeko legeek hoien edukia errespetatu behar dute, eta gero, eskumen printzipioa, estatu autonomiko batean bizigarenez, eskumen batzuk ditu estatuak, eta beste eskumen batzuk ditu, kasu honetan, Nafarroako foru erkidegoa. Horien baitan, bi egitura horien baitan, marko normatiboa oso anitza da. Badugu, batetik konstituzioa, nazioarteko itunak, estatuak egin ditzakeenak, eta gero, Nafarroan izango genuke, Nafarroak eskumen hori duelako zera euskararen legea, euskararen foru dekretoa, rango normatibo txikiagoa duena eta ezin duena legearen edukia aldatu, errespetatu egin behar du, garatu dezake baino ez aldatu, eta udal ordenantzak. Udal ordenantzak, berdin, da udalek adostu dezaketen araudi bat, baino beti ere errespetatu egin behar dute euskararen legeak duen edukia. Ezin dute eduki hori edo ezin dute eskubide gehiago sortu. Naiz eta gero ikusiko dugun nola praktikan gure zorionerako udal askok egin duten. Vale, zer dio konstituzioak? Konstituzioak dio ezartzen du hizkuntz ofizial bakarra lurralde osoan eta hori da gaztelera. Eta ofizial izanagatik, Espainiar Estatuko herritar guztiak derrigortuta gaude ezagutzera eta eskubidea dugu erabiltzekoa. Bale? Eta hirugarren artikulu horrek, konstituzioko hirugarren artikulu horrek esaten du ere beste hizkuntza batzuk ofizialak izango direla euren estatutuen arabera eta hizkuntza horiek, hau esaten du konstituzioak, ondare horrek begirune eta babes berezia izango du. Hau da, ez du esaten babesa izango duena. Esaten du babes berezia. Osea, printzipioz, botere publiko guztiek euskara bezalako hizkuntza minorizatuak babestu behar dituzte modu berezian. Gero, zer pasatzen den beste kontu bada. Bale? Eta hau da, beste artikuloa, oinarrizko eskubide bat dena da, kargo publikoak okupatzekoa. Espainiar Konstituzioaren 23. bigarren artikuloan, herritar guztiek berdintasunean kargo publikoak okupatzeko eskubidea dute. Eskubide hau bereziki babestua dago Konstituzioan. Oinarrizko eskubidea eta lege gorentasuna du. Vale? Eskubide hau geldituko litzateke jerarkia normatiboan euskararen legearen gainetik. Vale? Eta hortik, ematen ari den ustezko talka, nik ukatzen dudana. Hortik aurrera segituta, izango genuke nazioarteko ituna. Nazioarteko araudia, eta nik nabarmenduko nuke Europako gutuna, edo hizkuntza gutxituen Europako gutuna. 2001an Espainiar Erresumak onartu eta bere aldizkari ofizialean publikatu zuena, eta arrazoi horregatik lege dena Espainiar Estatuan, lurralde osoan ezartzen dena. Gutun horrek ditu bereziki konpromezuak, bale? Ditu konpromezuak maila guztietan, botere publikoek konpromezua hartzen dute sustatzeko minorizatutako hizkuntzak, hezkuntzan, justizian, administrazio eta zerbitzu publikoetan, komunikabideetan, kulturan, ekonomian, nazioarteko harremanetan, kooperazioan, bale? Bizitza publiko eta pribatuaren
alor guztietan, baino bereziki nabarmendu nahiko nuke gauza bat. Zergatik, epaitegietatik jasotzen ari garen epai guztiek juridikoki duten argudiak eta da, hizkuntz perfil horiek derrigor ezartzea berdintasunerako eskubidea urratzen dute erdaldunena. Hau da, euskarazko hizkuntz profila jartzea diskriminatu egiten ditu euskaraz ez dakiten pertsonak, hori ari zaizkigu esaten. Noiz eta gutunak espresuki esaten duen eskualdetako edo eremu urriko iztunen aldeko neurri bereziak hartzea, hau da, diskriminazio positiboa egitea, hizkuntza horietako iztunen eta gainerako herritarren arteko berdintasuna sustatzeko eta jen egoera bereziak kontutan hartzeko, ez da hartuko hizkuntza edatuenetako iztunekiko bereizkeria ekintzatzat. Hau da, gutunak espresuki esaten duena ezin duela izan diskriminazio ekintza bat, esaten ari dira berdintasun eskubidea urratzen duela. Hori da, epaitegietatik jasotzen ari garen erantzun juridikoa gutxienez, batzutan eta horiek dira komunikabideetan azaldu direna. Bale, hirugarren araua izango genuke, Nafarroako autonomia estatutoa, LORAFNA edo foru hobekuntza. Deitzen duguna foru hobekuntzak, esaten du gaztelania dela Nafarroako hizkuntza ofiziala eta euskera ere, Nafarroako zonalde euskaldunetan. Ikusi, foru bekuntzak ez duela hiru eremu ez hitz egiten. Hitz egiten du eremu euskaldunez eta besteak. Ez ditu foru bekuntzak ez du esaten hiru eremu administratibo ezberdin egongo direla eskubideen mailan. Honekin batera, zer suposatzen du ofiziala izateak, porque ofiziala izate hutsak, ez du zertan ezer izan, horrek garapen juridiko bat ez baldin badu. Hau da, ofizialtasuna izateak suposatuko du legean ofizialtasun horrek dituen ondorioak edo bete beharrak, ez? Izango ziren. Bai badauka, ordea, eta hau ikusten ari gara epaitegietan, balio euskara ofiziala den lurraldean dagoen udal batek printzipioz legearen interpretaziorako aldekotasun gehiago dauka. Ordan, badauka nolabait balio interpretatibo hori, baina badauka ere baitu ondorio juridiko batzuk zer esan digute epaitegiek dela zer den hizkuntza ofizial bat, ez? Botere publikoek komunikaziorako bide normaltzat jotzen dutenean eta hizkuntza horretan egindako ekintza administratiboek erabateko balio eta ondorio juridikoak dituztenean. Hau da, euskara ofiziala den eremuan, euskaraz egindako ekintza administratiboek izan behar dute, erdarazko, gaztelerazkoek duten, balio juridiko berdina. Bale, urrengoa litzateke euskararen legea, bale? Euskararen legeaz, zer esan, baitu lau titulu, ezberdin atariko bat, nona azaltzen den, zeintzuk diren legearen helburuak, printzipioz, euskara erabiltzeko eta ezagutzeko dugun eskubidea babestea, euskararen berreskurapenaz hitz egiten digu, euskararen erabilera eta irakaskuntza, bermatzea, baino borondatezkotasun mailakatze eta errespetu irizpidei jarraiki. Normalean, eufemismo horiek erabiltzen dituzte euskararen garapena, nolabait, trabatu nahi dutenak. Hemen nik planteatuko nuke, porque hau, eztabaida publikoan dago, eskubide bat da euskara ez ikastea. Eskubide bat da.
ulertu daiteke hori eskubide bat dela, edo beste modu batera adierazita, zergatik gaude guztiak behartuta gaztelera ikastera, zergatik gaude guztiak behartuta ingelera ikastera, edo matematika, edo natur zientziak, edo beste ikasgai batzuk, eta zergatik ez dugun guk txikitatik denok euskara ikasten. Nahiko zentzugabeko kontua da, eskubidea izango da erabiltzea ala ez, baino ez ezagutza, niretzat behintzat, ez da inongo eskubiderik. Ez du logika gehiagirik. Vale, eta planteatzen ditu hiru eremo administratibo, zonalde euskalduna, non euskara ofiziala den, zonalde mistoa, nun, bueno, egoera berezi bat duen, baino nun euskera ez den ofiziala, eta eremu erdalduna deiturikoa, nun are eskubide gutxiago dituzten euskaldunek. Vale. Zer esaten digu euskararen legeak, legearen erro nagusia da erabilera arrunta eta ofizialari buruzkoa. Eta testu juridiko hauek ezberdintzen dute zer den aitortzen dute ustezko eskubidea orokorrean, baino esaten dute segituan garatzen dugun moduan. Eta segituan nola garatua dago? Bueno, zonalde euskaldunean erabilera eta euskarazko harreta onartua dago, vale? Zehazki 10. artikuluak dio, euskara naiz gaztelania erabiltzeko eta berek hautatutako hizkuntza ofizialean harrera izateko eskubidea onartzen dute. Vale. Zonalde mistoan, hau oso kuriosoa da, eta hau epaileei esan diegu behin eta berriz. Zonalde mistoan, esaten du, arauak esaten du, herritar guztiek euskara naiz gaztelania erabiltzeko eskubidea dute Nafarroako administrazio publikoei zuzentzea. Baina zer da zuzentzea? Oda, esaten du, zuzendu bai, baina arreta, legeaz, arretari buruz, ez du ezer esaten. Eta hortik epaitegiek ondorioztatzen dute zonalde mistoan, ez dago euskara zartua izateko eskubidea. Dago, zuzentzeko eskubidea. Ja, klaro, baina ni administrazio baldin banoa komunikazio ekintza bat egiten ari naiz. Nik mezua euskaraz eramaten badut, eta hartzaileak ez badu hizkuntza ezagutzarik, ze modutan dago errespetatuan ere euskaraz eskatzeko zuzentzeko eskubidea, pos japonieraren parean. Porque hori baldin bada zuzentzeko eskubidea, ni japoniera zoan neiteke ere, eta eskubide berdina bermatua egongo litzateke. Horrez dago, ez komunikazio ekintzarik, ez harrerarik, ez inolako eskubiderik, baina hori da interpretatzen ari direna. Bale, eta azkenekoa, zonalde euskalduna zer esan. Jarriut kakotxen artean erabilera, zeren eta 18. artikuluak dio, eskubidea dutela, Nafarroako administrazio publikoetara euskera zuzentzeko eskubidea aitortzen zaie, zonalde ez euskaldunean, baina administrazio horiek interesdunei gaztelaniara itzultzeko eska diezaiekete. Hau da, ni joan neiteke instantzia batekin euskaraz, eta administrazio horrek eskatzen aldit, ni neu, itzultzea testu hori gaztelerara. Bueno, desproposito bat tamainakoa. Hori da daukagun errealitatea. Vale? Baina lehen aipatu dizuedan bezala, neurriak, legeak aurrikusten dituen neurriak eskubide horiek bermatzeko, dira bi. Bai zonalde euskaldunean, nabardura batekin. Zonalde euskaldunean, hizkuntz profilak, esaten dutena da, administrazioek ezarriko dituzte hizkuntz profilak, eta gainontzeko lanpostuetarako izango da meritua euskara ezagutzea. Bale? Osa, defektuz, gutxienez, meritu izango da euskara jakitea. Aldiz, zonalde mistoan, bi neurri horiek aurreikusten dira, baino, borondatezko moduan. Hau da, esaten du, herritarren eskubideak, herritarren zuzentzeko eskubidea, euskaraz zuzentzeko eskubidea bermatzeko, edo
administrazioek jarri dezakete hizkuntz profila edo meditu bezala baloratu. Hori horrela baldin bada, hau da, eta legeak ez du ezer gehi osaten, legeak ez du esaten zonalde mistoan hizkuntz profil bat ezartzeko beharko da txosten bat euskara teknikariarena, analisi soziolinguistiko bat, gutxien ez herri horretako euskal hiztunak izan beharko dute 120, ez du ezer esaten legeak. Orduan, hori da fakultade bat gelditzen dena udal horren borondatearen menpe, eta udal horrek dauka autonomia nahikoa konstituzio bidez, printzipioz, babestua hori egiteko, eta ematen ari den beste paradoja bat da, nola izan daiteke legez kanpokoa legeak espresuki ahalbidetzen didan neurri bat ezartzea, bale? Eta hori da pasatzen ari dena, zonalde mistoan profilak jartzea, printzipioz legeak aukera hori ematen du, eta meritu gisa baloratzea ere aukera hori ematen du, baina esaten digute hori, ekintza administratibo hori ez bada egiten arrazionalitatez, modu arrazoituan, modu proportzionatuan, ez baldin bada egiten, horrek berdintasun eskubidea urratu egiten du. Hale? Hau da, udal batek fakultade bat erabiltzen du, baina ez baldin badu proportzionalitatez egiten, eta imaginatu dezakezu ezer den proportzionalidadea epaitegietarako. Gero ikusiko gu, zenba daramago, fantazait? Bai. Ja, pasata. Bale, bale. Ez, pues orduan ez naiz luzatuko, bale. Bueno, foru dekretua da azkenean legearen garapen bat, bale. Legean aurre ikusten diren eskubideak aurreratzen dira. Bai esango izuet, honekin nabardura bat, 2 minutu, hartuko ditut. 2017an eman nahi izan zen aurrera pausu bat foru dekretuaren bitartez eta zonalde mistoan gutxienez betekizun bezala ez zegoen tokietan gutxienez meritu bezala baloratua izatea euskararen ezagutza lanpostu guztietan, ez pentsa kriston balorazioa zenik, merituen uneko 6az hitz egiten zen, ba hori ere baliogabetu zuten epaitegiek, eta berdina zonalde ez euskaldunean euskara baloratua izan ahal izatearekin, bale? Balio gabetua. Orduan, azkeneko estatus normatiboa dira udal ordenantzak, baina kasualki dira euskaldunen eskubide gehien bermatu dituztenak. Ez legearen baitan onartu direlako, baizik eta legearen gainetik onartuak izan direlako, niz eta orain ikusten ari garen postokia askotan epaitegiek egiten dutena da inaplikatu. Baina, esaterako, Iruñerriko udal gehienek dituzte ordenantza batzuk, udal euskara ordenantza batzuk, praktikan eta de facto, kasi-kasi kokatzen dituztenak zonalde euskaldunaren marko juridikoan. Ikuste dut, baina daude egoera oso juridikoki, oso prekario batean. Baina hortik nik uste lana eta aurrera pausoak egin direla. Eta hori zen, hori da ikusten ari garen talka juridikoa epaitegietan, batetik dago euskararen legeak udalei edo administrazioi ematen dien eskubidea edo ematen dizkien fakultadeak euskaldunen eskubideak bermatzeko, eta gero bestetik konstituzioan dago jasota dagoen berduintasun eskubide hori. Eta talka horretan, claro, porque non predikatu daiteke diskriminazioa baldintzak betetzen direnean. Nik ezingo dut esan diskriminatzen nautela mediku lanpostu baterako medikuntza ikasketak ez izateagatik. Eske ez ditut medikuntza ikasketak. Hizkuntz profilekin zergatik da horren ezberdina. Hau bakarrik pasatzen da euskararekin, beste betekizun batzuekin, inork ez du inolako diskriminaziorik eta euskara ikasi egiten da. Kasu gehienetan gainera plantilla organikoek jaso dituzte perfilak duela urte
asko, eta bueno, pasatzen dena, eta hau kritika bat ere bada, dela, bueno, pues jende asko, korren gainetik ez duela euskara ikasteko alegina egin, beste betekizun batzuekin egiten den bezala, ni ezagit, gidaria baldin banaiz eta nire udalak esaten badit, ezagit, ze kamioi gidari karneta atera behar duala, matrikulatzen naiz eta aterako dut, baina euskararekin ez da horrela izaten. Eta azken hausnarketa barkatu luzatzeagatik hemengo TSJ-taren epai bat gaztereraz jarri dut, porque eske dira paragrafo antologiko batzuk, printzipioz zonalde mistoan foru dekretoak esaten du, bueno, egon daitezkela lehentasunezkoak diren lanpostuak non euskara profila jarri aitekeen. Publikoari arreta, registroak, olako lanpostuak, ez? Gure kasuan, bueno, edo udalen kasuan, oso importantea da udalidazkariak euskara ezagutza izatea. Hain zuzen ere, udalidazkaria delako espediente administratibo guztien azken arduraduna. Horrek ez badaki euskeraz, nola tramitatuko dira, nola egingo dira tramite batzuk euskeraz. Eta horreri erantzunez, erabiltzen dute, en fin, eske jartzen dute horrela, como en fin, que haya que explicar esto, horrela erantzuten dizute, hacer depender el perfil lingüístico en euskera en la zona mixta, únicamente a la realización de funciones de atención al público, hau detzen, publikoari arreta egiten zion lanpostu bat. Al margen de otros factores incontestables, como el sociolingüístico propio de la zona mixta, lo habláis cuatro gatos, donde se ha de prestar el servicio, podría dejar vacío de contenido el derecho fundamental a acceder a los puestos públicos en condiciones de igualdad, cuando además el establecimiento del perfil en euskera como mérito podría satisfacer las necesidades o demandas de la ciudadanía. Hau da, bueno, gehienez, meritu bezala baloratu ezazue, baina ez betekizun bezala. Barkatu luzatzeagatik eta mila esker. Mila esker, zure.